Zertarako balio du bizikleta estatiko batek? Bertan geratzeko. Zauden lekutik ez mugitzeko. No pollo, no queso, no bici. Ciclostatic. Zergatik hiltzen da jendea? Agian jende gehiago kabitzeko? Zergatik gorde behar dituzu familia sekretuak? Sinisten duzu konstelazio familiarretan? Ezin da desagertu, ezin duzu kendu, ezin duzu ukatu. Beti dago hor. Familia.